Koronavirusaren pandemia dela eta udalerria zertxo baititzali zaigu, osasun krisia zena krisi orokor bilakatu zen, eta herriko sektore gehienak kolpatuak izan dira. Horrexegatik, krisi orokor hori erantzunez, gure Debaitziarko biziberritze plana integrala behar zuen. Ez genuke inor babesik gabe utzi nahi, eta ziurtasuna eskaini nahiko genieke Debarrei eta Itziartarrei. Inbertsio handia egin dugu plan hontan, zifra bat aipatzeagatik €1.000.000 baino gehiago inbertsioa suposatu du, kontuan izaten baldin baditugu, aurrekontuan egin behar izan ditugun murrizketak, egin ditugun inbertsio bereziak edo mantendu ditugun partidak. Guzti hau, kultur eragile, aisialdi talde, merkatari txikiak eta abar kontuan izaten egiten saiatu gara. Adibide batzuk jartzearren, merkataritza bonoak, kultur ekimenak mantentzea, hezkuntza zaintza sarea sortzen laguntzea, horiexek eduki ditugu. Hainbatean, esatea elkarlana izan dela guzti honen oinarria, gure gobernuaren ardatza izango zela azpimarratu genuen hasieran, eta horrexegatik esker bereziak eman nahi dizkiet Udalbatzako alderdi politiko guztiei, Itziarko auzo udalari eta baita ere herriko eragileei. Itziarko auzo udalak Debako udalarekin batera Deba Itziar biziberritze planean parte hartu du. Bertan, udalerri guztiko biztanleei eragingo diren neurriak daude, baino badira propio Itziarko auzo udaletik Itziartarri zuzenduta osatu ditugunak ere. Bertan, egungo egoerari egokitutako udalekuak antolatuko ditugu aisialdia bermatu nahian. Bestalde, maskara berrerabilgarriak ere banatu ditugu herritarren artean, eta azkenik, indar pixkat eman nahi diogun batzorde bat osatu dugu herriko eragile guztiekin egoera berri honi era bateratuan aurrea hartzeko. Plan hau integrala da, ez da ekonomikoa bakarrik, eta horregatik hartzen ditu hainbat alor bere baitan. Arlo humanoa ere landu dugu, eta horren arira gizarte zerbitzutan sekulako lana eginda eta egiten ari da, bai familia zaurgarrienean dauden pertsonentzat eta haur eta gaztentzat ere, behai edia etorkizuna, eta horren arlo hortan ere hezkuntza zaintza saria antolatu dugu, pixka bat haur eta gaztetxo horiei aldan neurri hortan lagundu ahal izateko. Yo pienso que hoy es el momento de que las entidades políticas del ayuntamiento se junten ante una necesidad de este tipo y una pandemia, y además de las necesidades además de las entidades políticas, también las entidades del pueblo. Creo que tenemos que pedir una ayuda y una colaboración a todas las entidades para que en estos momentos sea el momento de sacar Deba adelante. Y yo creo que como ayuntamiento nos tenemos que posicionar más con la gente que necesita dentro de servicios sociales y también con el comercio y la hostelería.